Ez, ez da pentsatu ere. Horre, horreka guziz bestelakoa, baina, bestelakoa da, baina botereari begira bai, nik uste dut antzekotasun batzu badirela. Esan dut horrindar horreka bestelakoa da, konparaziora, hemen alderdi abertzale daukaten ordezkaritza erakundeetan ezin galderatu inundik inora, ba, Valentzian, abertzaleek edo Katalunia nazionalistek daukaten zerarekin, ez da, ordezkaritzarekin edo indarrarekin. Baina, erregimenak, eta nago biotan erregimenak pairatu ditugula, erregimena eraikitzeko tenorean eta bere diskurtso hegemonikoa eraikitzeko tenorean ikustu oso baliabide antzekoak erabili dituztela. Jakin dute mamu bat irudikatzen, eta mamu hori izan da kasu batean panbaskismoa edo horrelako zerbait, eta bestean pankatalanismoa, eta bestetik horri kontra egiteko jakin dute nolaiteko kontra edo konfrontazioan oinarrituriko arrotasun bat sortzen eta nortasun bat irudikatzen, nortasun faltsu bat bion kasuetan, esan da dute Nafarroan nafartasunetik moztu dute, erauzi dute euskalduna den guzia, eta hori pentsaezina da, eta ez du bat ere zentzuri, baina hala egin dute, eta aurrera atera dute hori, eta antzeko zerbait egin dute. Eta gero, hori mantentzeko, eta abertzaletasunari, eta kataluniarre nazionalismoari indarrak entzeko, estatuak egin duena, izan da, biotan dopin ekonomikoa sartu, ez da? Ez da kasualitatea, Valentzian izatea, estatuko ustelkeria eskandalurik handienak eta parekotasun handiak izatea, Nafarroan ezagutu ditugun ustelkeria eskandaluekin, ez da? Eta nik zentzu horretan esanen nuke, baztakit, horre zientzia eta arteni hiri hori eta Nafarroako Reino de Navarrarena, ba, nahia bikia diela, edo bintzate lenguzu propioak.